Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan Irati Bilbao elkarrizketatuko dugu eta berak bere musika ibilbideari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi ikus ditzagun efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1955ean, Frantziaren aurkako independentzia gerran Aljeriako nazio askapenerako fronteak 123 kolono hil zituen Philippeville hirian, gaur egungo Skik da. Frantziak erantzun zuen eskualde berean 12.000 aljeriar hilez eta larrialdi egoera ezarri zuen herrialde osoan. Independentzia gerran eragin handia izan zuten gertaerak dira hauek. 1962an, Francoren aurkako atentatuak huts egin zuen Donostian. Diktadoreak Gipuzkoako hiriburuan egoitza gisa erabiltzen zuen Aieteko jauregira bidean. Aldapeteko errepidean egineko zulo batean jarri zuten lehergailua CNT-ko kideek. Bera pasatzean eztandarazteko asmoz. Lehergailua etaren bitartez lortu zuten. Pilek 7 egun irauten zuten, ordea, eta diktadorea ez zen azaltzen. Nahi gabe zibilen bat hil aurretik lehergailua zertaraztea erabaki zuten. Franco hurrengo egunean iritsi zen. 1981ko abuztuaren 20an, Miki Devin gose grebalaria hil zen Mazeko espetxean, Irlanda iparraldean. Ira ofizialean sartu zen gazte, baina norbiderekin desados Hila erakunde sozialista iraultzaren sorreran hartu zuen parte. Espetxean zela gose greba kolektiboan hartu zuen parte. Irako presoekin batera preso politiko estatusaren alde. 60 egun egin zituen jangabe, eta Bobby Sandesek hasitako gose greba kolektibo hartan hildako 10. eta azken presoa izan zen. Irlanda iparraldean tentsio soziala lehertzear zen. Thatcherren gobernuak beste hitz batzuekin, baina presoen eskakizunak onartu zituen azkenean. Azkenik, 1989ko abuztuaren 20an, Giraldiaz morrozatuta ekintza egin zuten Sevillako munduko atletismo txapelketaren inaugurazio ekitaldian. Euskal presoak Euskal Herriratzeko eskatuz. Presoekin solidarioak taldeko bi ekintzaile igo ziren agertokira, eta musikarekin dantzan aritu ziren. Armailetatik beste ekintzaile talde bat zintzilikatu zen, presoen aldeko pankartak erakutsiz, eta beste ekintzaile batzuk nazioarteko prentsari komunikatua banatzen aritu zen. Milioika lagunek ikusi zuten ekintza telebistaz. Eta orain ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain, ikus ditzagun egunkarien azalak.
Egunon, Irati, eta ongi etorri gurera. Egunon, eskerrik asko. Bueno, lehenbiziko eta behin, eskatu behar dizut zure burua aurkezteko. Nor dugu Irati Bilbao? Bueno, ni abeslari durangar bat naz, nire proiektu pertsonala jazz arloko proiektu bat da, abeslaria naz, eta bueno, bi diska publikatu dutaz nire proiektu honen barnean, lehenengoa 2020an, eta bigarna 2024an amaieran. Bueno, erran duzu Durangokoa zarela, eta Euskal Herrian gero eta ezagunagoa da zure ahotsa. Ze erran nahi du zuretzat Durangotik mundura abiatzeak? Ez dakit, privilegio bat egia esan. Azkenean musikal mundua ez da erreza, bueno, ez dakit, batez ben ikuste dut proiektu pertsonal batekin aurrera egitea, eta tokia topatzea, ez da, asko gara, musikari asko gara, eta bueno, niretzako sorte handi bat da kontzertuak lortu izatea, jentean gana hurbildu izatea nire musikagaz, eta jenteak kontzertuetatik pozik urteta, orduan bai privilegio bat esango nuke. Zure musikan jazza eta euskal sustraiak elkartzen dira? Noiz konturatu zinen bi mundu horiek elkarrekin ongi moldatzen zirela? Bueno, egia esan, ez dakit ze puntura arte euskal sustraiak, azkenean, puntu bat arte suportatzen du baietz, porque badanok gara, ez dakit, jaio garen tokiko, ez dakit, sustrai nola baitez, eta egia da nire etxean txikitatik entzun dana euskal musika izan dela, euskal kantautoreak batez, baina egia da nire proiektu bueno, beste tradizio baten, ez? Jazz sustraietan oinarritzen da gehien bat, jazz klasikoa mebaideko oso lotura importantea, baina egia da, bigarren diskan, bai gehitu nebala, euskeraz kanta bat, berez Imanol Arzabalek famatu zaben mendian gora abestian bertsino bat, gehitu naben. Denbora askon eraman kanta hori zuzenean jotzen, batez bezuel erretik kanpora jotzen ebanean, biz bezala, ez da, bandira ama hizkuntzan zerbait abesteko nahi horretatik, eta bueno, oso harrera ona eukiban, eta bigarren diskan grabatzea erabakin eban, eta egia da, jarraitzen dauela publikoa hunkitzen, eta nire hunkitzenaz kanta horrek ondino dekon zera zen guzti horrekin, eta kanta hori abesteko dekotan sorteaga, sortuen, bueno, igual, puntu horretan egon alda, ez lotura hori. Bloom zure bigarren diskoa da, zer loratu da zure baitan lehen diskotik ona? Bueno, proiektuagaz jarraitzeko nahi hori, ez, da loratu zana berez. Nire lehenengo proiektua 2020an publikau neban, eta oso kontestoz berdinan publikadotaz bi diskoak. Lehenengoan ni ondino musikenen neuen, ikaslean nintzen, eta musikeneko kideekin grabau neban, nire lagun handiak zienak, eta ilusio handiz grabau neban disko hori, baina, klaro, 2020an pandemia dator, eta ez ginen gai izan kontzertu asko egiteko, ez da kulturako arlo askotan bezala, musika paralizau zen, eta nire kideak ez ziren Euskal Herrikoak, gehienak, eta orduen proiektuagaz aurrera eitea oso konplejoa bihurtu zen. Kontzertu batzuk emoteko aukera aukin naben, baina zaila zen, ez? Eta pasotamen dolu moduko bat, ez? Asunto guzti honegaz, klaro, justo debut hori egin eban momentuan, ez nekon aukerarik aurrera eiteko nik nahi naben bezala. Eta orduen denbora bat ematzen nire buruari pentsatzeko, aber zelan senditzen nintzen proiektua gazeta holan, eta kanta berria sortzen hasi nintzen, Bloom izen zen lehenengoa, eta tematika horretatik doi egan dena letra. Zelan batzutan distantzia hartu behar dugun, pazientzia omartzogun gauzari loratu alizeteko, eta Mikel eta Fran Negaz elkartu nintzen proiektu berri hau grabatzeko, Aitor bateria mantentzen zen proiektuan, eta bueno, ilusio handiz grabau neban
bigarren disko hau, ez da, dolu horretatik loratze horretara, eta, bueno, egia esan oso harro nau aurrera izenaz. Diskoa pertsona bat balitz, nolakoa litzateke? Lotxatia, adoretsua... Apur bat biak, ez? Alde batetik, badeko, nire personalidadean isla, ez? Badeko punto introspektibo bat, badeko, hori, lotxati punto hori, ez? Batzutan pudore ematen dut edo dana erakusteak, baina bezalatik badeko maitasun hori eszenatokira igotzeagatik, jenteagaz konpartitzeagatik, orduen ni beholako anaz, como kontradizio horretan bizinaz, eta guztu disko bai, ez, bada disko intimista bat zentzu batzutan, beste kanta batzutan igual zabalagoa da, eta, baina, egia da, bateko zela aurpegi asko, nik esango nuke divertigarria dela, baina bai oso intimoa, eta uste dut bidaia hori proposatzen dagoela bai kontzertuan, ez? Oindala gitzik Leonen jogendu, Leoneko jazz jaialdian, eta pertsona batek esan duzten, eski izen da oso kontzertu, hori bidaia bat bezala, ez da, gora bera asko gaz, aldaketak oso bariagoa, eta horrek nik uste dut izlagatzen duztela neuri. Zure abestietan, jazzaren improvisazioak garrantzia handia du. Bizitzan ere, improvisatzen duen horietakoa zara, edo dena planifikatu behar duena? Esango nuke, improvisatu dela bai bizitzan, baina egia da gustatzen jatela gauzak kontrolpean aukitzea nola bai. Improvisazioa bai, baina punto batera arte. Eta, eszenatokian bai, improvisazioak bere garrantzia deko, bere tokia deko hori da jasan ezaugarri garrantzitsuena eta niretzako erakargarriena, baina bai, bere espazioa deko, bere momentua deko, eta gauza batzuk ondo lotute erotea gustatzen jate, eta beste momento batzutan gustatzen jate askoz libre hau iztea, bai nire burua, bai nirekin dauzen musikaria, gure arteko komunikazio hori sortu lizeteko. Eta jazz musikari batek zenbat aldiz pentsatzen du eszenatokian, hau nik ere ez dakit nola doan? Atzutan, ez dakit. Nik uste dut, jazzlen guai barruan sartzen garenok, asumitzen dugula, punto bat erarte hori, ez? Badauzela gauzak lotuta zentzu baten, baina azkenean askatasuna emototzezu kantari, musikari, taldeari, eta batzutan, batez beste musikaritako batek bere soloa dekonean, edo adibidez zurekin elkarrizketa puntu horretan dauenean, zu proposatzen zabiz, baina bera bai, ez? Eta elkarrizketa hori nos amaituko dan, zelan amaituko dan, ez dakizu. Baina hori da polita bai, arrisku horrek deko niretzako, ez dakit, interes musikala, eta lortzen dago ni divertitzen egotea eszenatokia, musikariak bai, eta espero dut publikoa bai, ez, guzetie hori. Azkenean, jazz kontzertu baten funtsa bai da, jazza dela zuzeneko musika bat, kontzertu guztiak ezberdinak diesela, beti gauza ezberdinak gertuko diesela, kantak toki ezberdinetara jongo diesela, soloak ezberdinak izango diesela, eta hori da nik uste eskaintzen duguna, eta gaur egun oso freskagarria dela pentsetan dut. Guzti zuzenekoa dan zerbait eta hain librea dana. Zure ahotsa da tresna nagusia, zer egiten duzu ahotsa zaintzeko? Esan behar dut, neko privilegiagoa nazela, porque ni ez dut sufritzen horren beste, ahotsa horren beste nekatzea adibidez kontzertu baten, badakit beste abeslari askokin kontaktue mantentzen dozu, ez? Eta bakotxaketeko bere atxakek egia nekea eta hori zela asko nire ahulezia edo,
baina, bueno, beti egon barzara putxo bat, alerta beti egon bizara praktikatzen, ez? Ez da itxi behar forma galtzen edo, ez orduan ariketa egiten duzuz beroketak, eta batez be, beti dekotzu beldurra, beldurra edo, kontzertu bat datorrenean, ez gaixorik jartzera, aire akondizionaba bazatzera, urrasko eratera, olako gauzak, ni egia esan, naz gehiago, beldurtiagoa ikusten badot, estul bat egin dutela, edo, ez dakit, sentitzen badon dira gotza apur bat ez dauela egon behar dan tokien edo nik sentitzen hor, bai apuretan azela gehiago, eta bai, mila infusiño, ura, vaporizadorea, holako gauzak egiten dutaz. Baina egunderokotasunen ez nauk esango ezer berezia egiten dutela, badakitua zakit. Opera abeslariak edo diezela oso eliteko jentea teknikoki, bai nabila lopillo bat, eta atxeden asko hartu behar biela, eta holan. Baina, nire kasuan, ez nauk esango lan ezer oso berezia egiten dutenik. Abesten ari zarenean, ze bilatzen duzu lehenengo? Emozioa, teknika, eskatasuna, dena batera? Dena batera, egia esan. Egia da, nik garrantzia emotutzen dela zen punto batera arte teknikari, ez? Ez dakit bada nire izaera edo nire selloa, ez dakit, baina egia da, ni saiatzen azela teknikoki gauzak garbi egoten, afinazioa, atakeak, horre gauzak abesten nabilen bitartean, pentsetan dutaz, ez dakit, fina gotien, ez? Behar duzun hori. Baina teknika erabiltzen dut emozioa transmititzeko, ez? Emozioan mesederako erabiltzen dut. Hori da, nik pentsetan dutena horretaz, eta bakarrik teknika virtuosismo bat, baizik eta nik uste dut, ez dakit, nota hau suabeago abestu behar dut, edo esaldi hau, ez dakit, zerbait berezi eman behar dut, edo soinu berezi bat, eta hori erabiltzen dut, transmitidu alizeteko transmitidu nahi dutela. Zure musikak badu intimotasuna handia, erraza da norberaren barrua abestien bidez erakustea? Niretzako ez, baina egia da ez dakitela beste erabaten egiten bai, ez? Niretzako badeko pudore punto bat, zure bihotza zabaltzeak eta zure letrak idazteak, batez be letran asunto horrek niri bai emoten duzte pudorea eta berba gordinak erabiltzea, ez, batzutan. Baina, igual horregatik bai, gustatzen jate apurbet poetikoa bai izatea, gustatzen jate gauzak argi adieraztea, baina ez era oso gordina, bezik eta, poesia punto hori, lantzea gustatzen jate, niri gustatzen jate asko beste abeslari batzuen letrak entzut, eta miresten dut zen abeslari letrak oso letra politik izaten diez, horrek bai sortzen dute inseguridade punto hori, ez? Bai idazten dutenan zerbait, nire gustukoa izatea, nire minimotara heltzea, horrek gauzak bai preokupetan duztie gehiago, baina, gero egia da, behin kanta egin dagoenean eta sartzen zarenean taldea gazlantzen eta holan, normalitetan dutela, kitzi gora bera, nire sentimendu horiek adierazten dabilela. Azkenean, apur bat ohikoa bihurtzen da berba horrek abestea. Ez da guztiz automatikoa, baina, bai bihurtzen da apurtzu bat komodoagoa edo, ez? Urteik eran da niretzat zaiena, ez? Lehenengo aldiz abesten dozunean, da lehenengo aldiz kontatzen dozunean zer zabizen esaten, bai, horrek emoten duzte lotxapuntu hori, hasieran. Baina gero ikusten dozunean, bai, jentak zelan jartzen dagoen, jentak maite dozela zure kantak, zerbait transmitidu dutela, edo berekin konektau dagoela zure sentimendu horrek, hori beda oso sentsazio polite. Baduzu abestiren bat bereziki zurea sentitzen duzuna?
Eske nire lanak zer esango dut, azkenean zure-zureak dizen abestiak, eske die zure seme alabak bezala, nik ez teko seme alabarik, baina niretzako bat dien nire abestiak. Suposatzen dut, abesti ezberdinak kontatzen da biela zure bizitzako momentu ezberdinekin. Orduan egia da, ez dakit, igual aspaldi atzesen duen abesti bat, momentu horretan igual zan zure eguneroko sentsazio bat, eta gaur egun, igual da oroitzapen bat, ez? Sentsazio edo sentimendu horren oroitzapen bat. Orduan, bardin konetatzen zaitu, baina, igual, ez zara zu gaur, igual zara zu, oin dela, 5 urte, edo beste kontesto baten, beste momento baten. Eta beste batzuk, badiez betikoak. Ezke depende, apurat, tematika. Egia da, badibidez, bigarren disko honetan, Bloom kanta, ez, bai, etnabela berba, gauza oso konkretu bateri buruz. Baina bai da mensaje bat, niri gustatzen jatela presente eukitea, ez? Batutan oso impazientea gara, ez dut egu denpora moten gure burueri ez dakit gauzak loratzeko, eta igual hori pentsa honamen, oindala 4 urte oso era potentean, baina gaur egun berriro pentsa opiko neuke, ez? Berriro gogoratu bartzen nire buruari, inik idatzi naben mezu hori, ez? Nire buruantzako idatzi nabala. Edo badago ez da besti bat, hasiera emoten dutzena Bloom disko honeri dela The Tree, dala abesti bat, idatzi notela Irlandako arbola bateri, nik Irlandan urte betez lan egin eban, eta nire logelatik arbola bat ikusten eban. Eta niretzako oso urte importantea izan zen urte hori, orden berez, igual ez da gaur egungo sentimendu bat, edo gaur egungo bista bat, baina bai da oroitzapen polit bat, beti bihotzen dira mango duten toki bati buruz. Orduan, beti konentzen da bezugaz, esango nuke. Radio Euskadin erranduzu, todos tenemos nuestro talón de Aquiles. Zein da zurea? Musikareko oso kritikoa gara gure burua, hori galetzea da, la caja de Pandora. Nik esango neuke, esango dut, konpentsatzeko talon de Aquiles eta bertute bat. Nik uste dut, nazela, musikari oso intuitibo bat horrek deko alde ona eta alde txarra. Orduen, uste dut alde batetik melodiak egitea edo asko pentsau barik zerbait sortzea eiate horren beste kostatzen, alde kreatibo hori, baina gero alde teorikoena eta ritmikoena, musikan alde matematikoena beti da niretzako zaiena, beti izen da, eta nik dekoten kreatibidade hori logikara eramatea eta presizioagaz idaztea. Eta bai, hori imaginatzea da gehien kostatzen jaten, adibidez kanta bat konposatzen dutenean, gehien kostatzen jatena da gustauko jaten harmonia hori idaztea, ez? Batzutan imaginatzen dut zerbait, baina kostatzen jate hori bilatzea gero, eta bai kostatzen jate batzutan imaginatzea bateriak enbarko leukena, ez? Alde ritmikoena, alde matematikoena, hori kostatzen jate gehien, imaginatzea. Baina, nire esan, badanoteko guz hori ez, gure berduteak, gure talon dakilesak edo, eta nik uste dut, naiz eta, kasu honetan nire proiektu pertsonala izen, nire ikusten jate taldean lan eitea, eta norberari falta jakona, beste batzuri sobraten jake, eta nire kasuan, nik ez dekot inongo problemarik, nire pianistan gana jotzen eta esatia jozki hemen nau bilatzen zerbait, eta nire dekot hau buruan eta gure dotein ez dakit hau, baina ez dakit zer dan, ez? Edo ez dakit ze akorde erabili. Ez dekot arazorik nire inseguridade horrek azaleratzen. Edo aitor nire bateria bai, oso pertsona kreatiboa da, eta askotan igual gadetu behar dutzet, hemen zeren gozonke, edo ze proposamen dekozu honetarako. Eta askotan igual, esan behar dut ez baiate guztetan, edo jo justo hori da topatzen den bilen hori. Nik uste dut taldean lan eitea eta beste
pertsonengan apoiatzea bai, handi egiten zaitule, ez? Ondo dau zuk dana bakarrik egitea eta kantak nireak diez, nik konposatzen dotaz, nik idotaz letrak, melodiak, harmoniak, baina bueno, niri gustatzen jate espazio hori emotea bai nirekin lan egiten da bienei, niri falta jatezen gauza guzti horiek, igual eurek zer esan adekielako. Eta eszenatokian baduzu horrela gertatu zaizuen zerbait divertigarria, burura etortzen zaizuna? Divertigarria eszenatokian. Ez dakit. Ja, nire proiektua agaz, ez tekotu lan ezer... Hombre, baten pasau jaten, hasi nintzela kontzertua ja, komunera joteko larriagaz, como txiselarriagaz, eta, bueno, irain super luzea, kontzertua super luzea, hori gogoratzen dut. Aprobet eskotologikoa igual, baina, como, madre mía, ordu talaren, nein jaten, hori gogoratzen dut. Edo, bueno, aurri jasen, bajatu nintzenean bisa besteko, zapalduna banie soinekoa eta apurtuna banie soinekoa. Holako gauzak pasau jatez. Baina, bueno, eske el directo, zerengo, txau. Bai. Eski pasau jatez gauzak eszenatokian, baina nire proiektua ez dakit, horrek izan direz gehien gogoratzen dutazenak, bai. Nire proiektua zen izen, baina behin pasau jaten, abestu bari zen nabela, ez dakiz lan zameako inaugurazio moduko baten, izan jazz musikari batzukin, eta ez nintzen konturatu, baina soineko argi bat nanaman, eta barruko erropa baltza zan, eta etorri zan lehendakaria mundu guztia, eta jo nintzenan komunera, abestuta gero konturatu nintzen, transparentatzen zan ladana, bueno, eske, handetik pasaiat. Baina, bueno, hori da sarma, bai. Bai, zuzenekoak. Hori da, zuzenekoa holan da. Eta adibidez noizbait letra astea pasatu zaizu? Bai, por supuesto. Más que letra astea, pasau jate letrari ordena aldatzea. Hori bai pasau jate, nonos. De hecho, da nire beldurrik handiena, porque beti pentsetan dut, ni asko zobea naz aurrera egiten musikalki letragaz baino. Osa, konfunditzen banaz letragaz ja, baina egia esan inoz naz zuriz gelditu ez ezer. Baina nik eramaten dut, ez dut ez eramaten partiturak, ez letrak, ez ezer. Baina aukiten dut, lurrean jarrita, hemen ja, batzen sekretu danak, aukiten dut kontzertuko abestien zerrenda, set lista, eta gero aukiten dut horritxo bat, ditzututa La hoja del pánico, eta egoten da idatzita, abestian lehengo berba, azkenengo berba, ez dakit, como 2-3 berba abestiko, da horri erdi bat, eramatutena, eta orokorran inoz dut begiratzen baten bez. Baina ni badakit hor dauela, orduen sartzen behar paniko hori de, abesti honen lehengo berba zela zan, hor dau berba idatzita, orduen, bueno, horrek klasitasun emoten doztu. Orain, Bloom aurkezteko bira egiten ari zara, zer da gehien gustatzen zaizuna errepidez eta kontzertuz kontzertu ibiltzeaz? Gehien gustatzen da, azkenean publiko ezberdina egotea, toki ezberdinetan jotzea, eta jente ezberdinagaz hartu emon hori okitea, kontzertu baten zuk zure bihotza zabaltzen dozu, eta eskaintzen dozu, zure musika, baina publikoak ematen dutzu feedback hori, komunikazio bat dekozu jenteagaz. Orduen hori gustatzen jate, eta bai niri jotzea gustatzen jate, eta azkenean nire musikariak, ez diez bakarrik supermusikari honak, diez nire lagun handiak, eta oso divertigarria da, holtzara eurekin igotea, eta gauero esperientzia hori bizitzea. Hori da, gehien gustatzen jatena. Gitxien gustatzen jatena, bada, azkenean neketxu egiten aldala, batez be, Euskal Herritik kanpora gabizenien, ze horrek suportzen dau, logistika asko, denpora asko, kilometro asko, eta oso neketxu izaten da. Azkenean, gu adibidez, danok dekogu beste lanen bat, ez? Maila handia hau edo txiki hauan, musika dibizi gara danok, baina azkenean oso gatza da irakaskuntzan ez egotea bebai, ez? Orduen, batzuk igual jornada erdi baiten da bela, mesatzuk jornada osoan, baina kara askotan, baiten dugu lan, astelenetik ostiralera gure
beste lanean, eta gero asteburu guztia emoten dugu Malagara joateko eta bueltatzeko, orduen azkenean bada 7 eguneko lan jornada moduko bat, eta hori oso neketsue da. Baina, bueno, momentos, konpensatzen dago. Eta zure kontzertuetatik ze espero duzu publikoak eramatea? Nik espero dutena da, eurek eramatea, ez dakit, posa, unkitzea kantekin, identifikatzea kantakin, edo behintzet, gozatzea proposatzen dugun bidaia horretaz, ez? Askotan esaten dozti, kanta gehienak ingelesez digezenez, ez da bira letra ulertzen, baina nik beti erantzuten dut, azkenean musika hizkuntza dela berez, eta ez dugula zertan berba zuzenean ulertu behar, baizik eta kontestua ulertute, bakotxak bere zenera eraman behar dagoela musika hori, ez? Eta bueno, publikoa aukitzea da gehien interesetan jatena. Badago kontzertu baten aurretik iten duzun ritual edo maniaren bat? Ez naz oso maniatika, egia esango neuke ez naz oso maniatika. Beroketatxoren bat egiten dut, baina gezurra esango neuke, esaten bautzutu baina egoten azela 45 minutu berotzen, ez da egia, beroketa txikiren bat egiten dut, baina orokorren egoten az gehiago berbetan, ez daki zer, apurbet lasaitzen, urduri jartzen azenean, egiten dut gehiago, beroketa, arnasketa batzuk, eta ritualena esango neuke, ez da kontzertu baina harino, baina kontzertu batetiko bidaiatzen dugunean, beti jaten dugu gominolak furgonetan. Beti taramaguz gominolak, hori da zerbait bai ala bai egon behar dana furgonetan, eta hori da nire ritual handiena. Publikoaren energiak zenbateraino eragiten dizu? Suportzen dut, onartu gureko dune baina gehiago, ez? Normalean oso energia ona egotena beti, jentea oso respetuosoa da, batez behiaz kontzertuetan, porque jentea ja badator punto horregaz, entzuteko kontzertu bat dalako, ez da taberna baten joten duzun kontzertua, ez da amenizazio bat, ez dakit, festival baten joten duzu. Festival noto, rock festival baten, igual jentea batzuk entzuten da, ez batzuk, ez dakit zerbait hartzen, tal, dantzan, baina jaz kontzertuak badiez, ez dakit, askotan entzuteko, eta orduan bai egoten da errespetu giro hori eta oso polite izeten da. Baina beste proiektu batzutan bai pasabiate, nonoz joetea kontzertu batera, molestatzea baina gehiago bai pasabiate, sentitzea igual, ez dakit, jenteak ez dagoela feedback hori emoten, ez dakit, ez dagoela txalotzen asko, oso isilik dagoela, eta orduan suerten zara petzetan nahiak guztetan, ez nabil konetatzen jentea gaz, nik berba asko egiten dut, orokorrean eta kontzertuan bai. Eta hori nonoz pasabiate, baina gero egia da sorpresartzen da zule, porque gogoan deko taspare bat kontzertu hori pasabiatela, eta gero, kanpora gona zenean diskak saltzen eta pentsatzen da zu, esto salduko diska bat bez, porque igual ez jake gustau, ez diez gustora egon, eta gero jente hurbildu da, justo kontzertu bi horietan. Pilo bat, zoriontzen, diska erosten, eta gelitu nintzen ez da igual esterorizau era horretan, baina jentea gustora egon da. Así que, inoz ez dakizu, ez? Jentea zelan adierazi aldauen hau. Euskal musikaren eszenan, emakume sortzaile eta interprete izate hortan, zer ikusten duzu aldatu dela azken urte hauetan, eta zer dago oraindik aldatzeko? Nik uste dut, abeslarien kasuan beti egon dela estazio bat emakume abeslarientzako, beti egon garelako hor, ez? Ez dakit horren beste sortzaile bezala beti, baina bai, nik esango nik euskal tradizioan, ez dala izan zerbait hain arraro, dekoguz erreferenteak bastante ondela
urte asko ez dakit, Lourdes Iriondo bat, edo Amaia Zubiria bat, edo, bueno, ez, badauzelako figurak. Bai esango neukena da, aldatzen hasi dana, dala gehiago emakumeak aurkitzea beste arlo batzutan, ez? Emakumeak aurkitzea, taldetako instrumentista bezala, ez abeslarik sortzailea, ez como aurpegia, ez? Baizik eta, ez dakizeit talde ezagunen bateria, emakume bat da, edo bajista, edo gitarrista, edo trompetista. Uste dut hori handina oso maskulinoa dela, bueno, ni eta aldean de bai, Azkenean gehiago kostau da emakumeak horra heltzea, eta musikan mundua oso maskulinoa da, eta jazan mundua oso maskulinoa da. Eta uste dut hori oinasi dela aldatzen, eta gero da emakume gehiago ikusten doguz, baina egia da, ez dakit, kontserbatorioan egon nintzenean, emakume instrumentistak gutxiengo bat ziren. Eta bai uste dut, biderrodi jarraitu behar dugule, erreferente horregotea importantea dela, eta bai esango neuke, nire buruari bai, ez? Baina orokorrea esango neuke, musikariei da sortzaileei ondo dauela aukera hori emotea, ez? Askotan bai norbait ditu behar dutzesunean, edo bai norbaiten telefono eman behar duzunean, ondo dauela pentsetie, emakumeren bat ezagutzen bat dozu, aukera hori emotea bai emakumeei, ez? Ez izetea haina irresiduala, bezik, eta hori apurtxu bet bultzatzea denon artien normalizetako. Bai. Etorkizunera begira, baduzu bete nahiko zenuke ametxik? Gusteko jaten, jarraitzea gauzak publikatzen, gusteko jaten, alik eta gehien abesteaz bizitzen, eta bai gusteko jaten, lepeski hau, ez dakit ondino zelan, baina asko dut faltan, ni konservatorioan egoenean, bestune ban bertako ikasleen big bandean, badala 20 musikari sortutako formato oso handi bat daulan, eta Euskal Herrian badeko guz big band batzuk, baina oso gutxi dauz, eta bai guzteko baten nosbait big band batekin barriro jotzeko aukera izatea. Ez dinot, justu nire proiektua gazizen behar dela, ez dakit ontsi bertan ez dut igual imaginatzen horren beste, ez dakit big bandekin disko bat egitea edo, ez dut lan ikusten, baina bai guztoko jaten bastakitelako kontzertu handi bat, formato handiko kontzertu baten parte hartu alizetea jasabeslari bezala, oso gai izango zen, egia zen. Eta bukatzeko, Bloom ezagutzen ez duen norbait konbentzitu beharko bazenu esaldi bakar batekin. Zer errango zenioke? Esaldi bakar batekin ezin dut. Beno, 2 edo 3. Bai, esango nuke ausartzeko jasa entzuten, hori esango nuke, ausartzeko jasa entzuten eta emoteko aukera bat ezagutzen ez duzun proiektu bateri, porque sorpresak hartzen diez normalean. Bueno, hortxe mezua, mi esker irati gurekin egoteagatik eta ea loratzeak luze irauten duen. Eskerrik asko zeueri. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa.
Hauxe izan da gaurkoa, espero dugu zuen gustokoa izana eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.